Egunon jainkoak, ETBko ikusentzuleok ongi etorri egibidean dugun saio berrira. Udazkenean, gure arteko ehiztariek uso pasea zaintzen duten egunetan, urriaren 18an, Kristau herriak Lukas Santu usozalearen jaia ospatzen du. Hori dela eta Lukas evangelaria izango dugu hizpide. Niri txundigarria zait benetan, Jesusengana hurbildu gaituen idazlea ezagutzea. Lukasek Nazareteko Jesusen bizitza, irakaskuntza eta gurutzea leialtasunez islatu ditu. Gero, berpiztuaren presentzia berritzailea eskaini digu hasierako Elizaren bizitzan. Lukasek ez zuen Jesus aurrez aurre ezagutu. Badirudi Paulo apostolua ezagutu zuela, bai eta beste apostoluen lana ere bai. Dena den, Palestinako geografia eta ohiturak ez zituen oso ezagunak. Erromatar inperioaren jokaerak eta aginte antolaketa ordea ondo ezagutzen zituen. Hirugarren ebangelio hau eta apostoluen eginak dira bere bi liburuak. Lukas idazle ona da, itun berriko idazlerik dotoreena. Baina gauza hauen gainetik Lukas fededuna da. Jesukristorenganako egiazko maitasuna bizi izan du. Haren lekuko eta evangelit trebea da. Lukasek Pauloari lagundu egin zion bere misio ibilbidietan. Honek Timoteori idatzi zion, Lukas bakarrik dago nirekin, eta Kolosarrei goraintziak bidali dizkie Lukas endagile maitearen izenean. Beraz, Lukasek badaki misiolarien lana zer den. Aztertua dute misioaren ibilbidea, eta une bakoitzean zein puntu azaldu, nola sakondu eta non diren zailtasunak. Lukasen evangelioa ekarpen sendoa da, oso. Pauloren Eliz elkarten girua ezagutzen du. Beste kristau elkartek ere ardura zaindu zuten Jesusen oroimena. Baina evangelari honi esker jaso ditugu Maria, Jose eta Jesusen historia zoragarriak. Eta bestelako pasarte astu ezinak, Semegaldua, Samariarrona, Zakeo, Emaus. Lukasek Markosen evangelioa ezagutu du, bai eta Mateoren beste iturria ere. Markosen aria xehetasunez jarraitzen du, baina aldak eta esanguratsuak sartu ditu. Saiatu da Jesus eta apostoluak goraipatzen, horregatik Markosen esaera gordin batzuk bigundu ditu. Baliteke Lukas izatea, Paulok Korintotarrei bigarren gutunean aipatzen dien gizona. Titorekin batera bidaltzen dizuet, berrionaren zerbitzuan egin duen lanarengatik Eliz elkarte guztiek goraipatzen duten anaia. Eta gero, maiz eta era askotan egiaztatu ahal izan dut zeinen arduratsu den, eta orain askoz arretatsuago ageri da zuengan duen konfiantza handiarengatik. Lukasek Jerusalenerako ibilbidea nabarmendu egin du. Bidean doazela eman dizkie Jesusek irakaspen nagusiak, bai otoitzaz, bai norbere buruari uko egiteaz, ondasunetaz. Lukasek maitasun samurrez aipatzen du Jerusalen. Han hilbaitzen Jesus, han berpiztuaren agerpenak, han Espiritu Santuaren etorrera handik zabaldu da Jesusen berri ona. Gaixoekiko Jesusen sentiberatasun handia erakusten digu. Gaitza josatuko guztiak sendatzen ditu. Elbarri, erren, besamotz, konkordun, gor, itzu, mutu, ero. Jesusek badaki minak sendatzen eta etxekoak lasaitzen. Lukasen arabera, Jesus da gaixoentzat egiazko berri ona. Horregatik Paulok ez zuen alperrik idatzi Lukas nire sendagile maitea. Behartzuei lagundu egin behar zaie, baina denok elkarri lagundu behar diogu. Elkartasun komunitarioaren aldeko proposamen mamitsua iritsi zaigu Lukasen bidez. Garrantzia handia eman dio Lukasek Espiritu Santuari. Jesusen bizitza osoa Espirituaren eraginez betea ageri da Lukasen evangelioan. Apostoluen eginetan berriz, Espiritu Santuaren eragina nabarmendu du Elizaren bizitzan. Arreta berezia jarri du Lukasek, haren irakurleei dei eginez, Jesusen hitza entzun dezaten.
Irakurlei, Jesusenganako bidea agertu die modu esanguratsuz, jaunarekin elkartu daitezen. Lukasek nabarmentzen du Jesusen evangelioa denontzat dala, judua zein greziarrak izan, bekataria zein zintzoak izan, gizakume zein emakume izan. Jainkoaren erregetzaren berri ona zabaldu zuen Jesusek, bat ere mugari gabe. Harrez gero, gizon emakume guztiei evangelioaren berri ona hotz egitea da Elizaren eginkizun nagusia. Herri guztiek ikus dezaten jainkoaren salbamena. Kristau batzuk uste zuten munduaren amaiera gainean zegoela. Urteak igarota, hasi dira ulertzen denbora ez dela berehala agortuko. Eta Lukasen arabera horrek, Kristoren ereduaren arabera bizitzeko aukera ematen digula. ETB-ko lagunok, Lukas aipatu dugu. Ikusi dugu Kristau argia, leiala eta apala zela. Kristoren osteko bigarren belaunaldiko elizkidei idatzi die. Beren posak, kezkak, beldurrak eta aukerak izan ditu gogoan. Ohar sakonak egin zituen fededunentzat. Eta gaur ere baliagarria zaizkigu. Denok jaunaren bidean aurrera egin dezagun alai eta gogotsu. Lukas evangelioaren maisu handia dugu. Lagunok, hurrengo igandera arte, agur.